utzi pasatzen almiranteari. Errenkada bidena, Fernando Magallanes itxaskizuna. Moloketara goaz, espezia bila. Bide bakarra Portugalena da. Beste bideren bat bilatuko dugu sartaldetik. Baina zer dio? Pasatozten irekin? Idatzi nire izena, Juan Sebastián Elcano. Ez dago nik pilotatzen dudan ontzi ondoratuko duen ekaitzik. Abante! Kontrola barra daukatena! Ontzia txikitu du! Bakoitza bere tokiran. 500 urte beranduago, Zeren zaitzaude, heldu lemari. ontziratu zaitez berriz, Belak betean! ezizagunerako bidaia batean. Fidatu nitaz. Ez gara galduko. Lehen mundu bira. Sekula etzareten moloketen helduko. Le patente horrek sartaldeko bidearen mapa baldin badauka. Eskuratu. Mendia baino handiagoa da! Non dago benetako mapa! Jontzera goaz! Ni naiz flota honen almirantea. Magallanes jarraitzen diozuen guztiok! Ni egingo zarete! Lurra, benibista! Galtzontzinoak? Begira! Aventura borobil batek, Ataque! Han dauden nire herriaren aderioak. gizarteriaren norabidea aldatuko du. Atxilotu! Edo banata! Abordatzera! Elkano, lehen mundu bira. Uztailaren 5ean estreinaldia zinematan. Bueno, hau da, batzuk agian ezagutuko duzue. Aste honetan, pasaren astean polemika polita piztu delako. Bai. Hala, bueno, Eusko Jaurlaritza, Espainiako Gobernuak, Radio Televisión Española, Elkano Fundazioaren sustapenarekin, alegia diru publikoz jositako animaziozko filme bat, oso ondo egindakoa ikusten duzuenez. Eta Elkanoren mundu birari buruz, Elkano protagonista duena, eta ohiko, bueno, Disneyren moduko filma horietako bat, non, Europatik joandako gizon txurien inguruko abentura epiko horietako bat kontatzen duen. Umentzako filme bada, eta hemen dagoen lagun batek esaten duen bezala, segurazki historia hau kontatzeko edo azaltzeko umentzako argudioak behar dituztelako sortu dute hau bezalako filme bat, eta da segurazki, goain arte dagoen tresnarik, bueno, gehien zabaltzen ari dena, mestu ofiziala, esan dezagun, zabaltzeko. Zer gertatu da kontu honekin? Eta bertsolari bezala, amaieratik hasiko naiz, aste honetako kontua da. Filma hau hemen eman da, agian deskuidatuz gero, hemen Azpeitin bertan eskaini dute. Bueno, hemendik atera den lehendabiziko momentuan, orain nazioartean zabaltzen dira, Europatik atera den lehendabiziko momentuan, eztabaida piztu da. Non eta Filipinetan, dakizutenez, bidaiaren geldialdi edo helburuetako bazan, gaur egun Filipina ditzen dugun uharten multzo horretara heltzea, eta han Filipinako jendeak, egia esan sare sozialetan kriston eztabaida sortu da, ezin duzu imaginatu zenbat eta zenbat milaka mezu dauden honen inguruan, kritikatuz, filme honen ikuspegia dela eurozentrista. Alegia, hemendik pentsatutakoa, umentzat eskainita oso simplea, gaiztoak eta txarrak, por supuesto, onak oso txuria dira, txarrak oso iluna dira, gehienetan atretzo esala agertzen dira haien abenturentzako, gizon txurien abenturentzako, agertzen dira jatorrizko herriak, tartean Filipinetakoa, eta tartean haientzako heroi nazional gisa dakaten Lapu-Lapu, hango herri bateko buruzagi izan zena, eta besteak beste, lehendabiziko imperialismoaren aurkako, lehendabiziko ikur bat bezala dakate, bera izan zelako, bera eta bere herriko jendeak, Magallanes hiltzuna. Hori, sarean piztutako eztabaida hori, eiatu da inkluso gobernuraino, gobernurako eledunak
esan du aztertuko dutela ia filma eskainela ez, eta horretarako badagokion erakundeak aztertu beharko du, eta hortan da, hango banatzaileak esan du berpentsatuko duela ia filma eskainela ez, eta horretarako historialari batzuekin eta ditu batzuekin aurre emanaldi bat egingo dute, eta horren ostean pentsatuko du eskainela ez. Oso adierazgarria, izan ere, lehenengo harriako albiste bazan, ez pentsa hemengo kontua bakarri deniz, adibidez, edabide hau da hango CNN bezalakoa. 6.500.000 jarraitzaile dazkana Twitterren, adibidez. Esan dute, eztabaida heldu da, leku guztitara. Batzuentzako arraro egingo zaiztue, ze hemen ez da inon ageri. Euskal Herrian egindako, ekoitzitako eta ardinetako filma bat izan deik, eta zugazki lehenengoa, umei begira, egin dana. Hemendik kanpora atera denean, zentzuratzeko, sinadura bilketare badago abian, bera zinemetan eskaini ez dadin, han Filipinetan. Eta hau guztia gertatzen den bitartean, hau bitxikeri gisa, gainera halako film bat izatea ez aparte, horien atera da plagio bat izan dela, inkluso marrazkitan ikusten duzuenak esker eskuin, eskerrekoa dira Eldoradorako bidearen marrazkiak eta eskuinekoak Elkanorenak. Elkano ikusten baduzu ematen du fotokopia bat iguala, alegia. Disneyren faktoriako eredu epiko horren kopia ez da bakarrik giroitik, baizik eta inkluso marrazkitan ere. Nahiko esanguratsua da. Baina hori gertatzen ezen bitartean, Filipinetan, hemengo albistea zein zen, Elkanoren izena eta munduari bira eman zion azken ontzia, bizirik geratu zen ontzi bakarraren izena, Victoria, izar bati eta exoplaneta bati eta lehen exoplanetari izena jartzeko ekimena zabaldu dela. Bi mundu. Hemen, historia edo irakurketa guztiz akritikoa eta loriaren aldarrekapena, inkluso unibertsora zabalduta, eta Europatik kanpo, guztiz kontrakoa. Nire ustez oso zanguratxoa. Eta horregatik abiatu nahi izan dut hortik, azkenean honen inguruan dagoen eztabaida apur bat azalarazteko. Ni kazetaria naiz, ez naiz historialaria, baina kazetaria izatzat aparte, nire burua behintzat internazionalistatzat badaukat. Eta horrek esan nahi du, besteak beste, gaia planteatzerako orduan, ez dio dela bakarrik nire zilborrari begira ari, edo nire inguruen begira ari, eta inposatu dizkiguten muga horietatik kanpo ere saiatzen garela ikuspegi horiek ere txertatzen. Areago, injustizia bat gertatzen baldin bada, injustizia hori berdin begiratu, kontatu eta saldu beharko dalako, gertatu Azpeitin, Gualmapun, ala Filipinetan. Eta ikuspegi horretatik, hain dela urte bete edo, erreportaje bat plazaratu genuen, argian, hemen jaso zana, eta horren ostean, eztabaida esan oso polita sortu da, gero salduko dugu horren ostean zenbat aldatu den panorama, baina egia esan, honen aurretik, eta ez da publizitate hutsa, egia esan animatu ninduna, ni Barakaldotik etorriena onera, Zarautza eta gero Zumaira, Getaronen inguruan, Elkanoren inguruan zegoen eztabaida nahiko surrealista iruditen zitzaidan, nola ez zegoen eztabaidarik, eztabaida ez da. Bilatzen baduzu interneten, orain agian beste referentzia agertuko dira, baina bilatzen baduzu interneten Elkano, dena izango dira erderaz, por supuestísimo, denak hitz loriotsuak eta handi mandikoak, eta euskeraz ere molde berekoak gehienak. Eta honen aurretik, orain dela 2 urte bete eta piku, oso gutxi zegoen egia esan bestelako ikuspegi bat eskaintzen zuen edukirik. Hau da bat, ni bentsat hau irakurri nuen esan nuen, ni honetaz idatzea dut, hau ez da posible honetaz eztabaidarik ez batea. Hau da Gari Berasaluces, Getaiarra eta zabaltzen bizien kazetaria eta idatzizun liburu txiki bat, bere biografia azaltzen duena. Baina bere biografia azaltzen du
gordin. Dauden dokumentu historikoa eta tiraka, ez dakit zenbat horre askan, 60, 70. Baina hori irakurtzen baldin baduzut ez duzu, hemen saltzen ari diguten historia eta irakurketa, ez dakit, ez da bidarako bintzat ematen du. Hori, hau ere irakurri nuenean harritu nindun, ze kasualitatea justo lehendabiziko kritika irekia etortzea diasporatik, hau da, Aitzola Zurta Euskal Diasporako kideak 2007ko otsailean berrian iritzi artikulu bat, esaten zuna, Euskal Herritarrentzat Elkano heroi abenturazale ausartaren eredua izan daiteke, baina diasporan bizi garenok ezin dugu Elkano eredutzak hartu, Espainiar konkistatzaile itxura duelako. Eta zergatik izan hau? Euskal Diasporaren eguna ospatzeko Eusko Jaurlaritzak erabakizula irailaren 8 jartzea, Elkano eta gainerako itsasgizona Sevillara bueltan iritsi zeneko data hautatu izanaz kesu izan. Hori, liburua, eta hor dagoen Miguel Jiménezen pare bat artikulu zeuden, eta kitxoa. Gero ondoren egin izan nuna zen, pizka eta erabiliz publikatutako elkarrizketak, reportaje, liburu batzuk epatu ditugunat, Piagafetaren Elkanorekin batera joan zen eskribano edo kronika egiten zuna, beste baten ere bai, Gariren liburua, Idoi Arrieta Getaiko historialaria, Miguel Beraren ekarpenak, Hildo ofizialean da biltzan Xabier Alberdi, Daniel Zulaika, eta jakina, Espainiatik dagoen, Elkanoren inguruan dagoen sorkuntza erraldoia, da ikaragarri horren bueltan, ze irakurketa sortzen ari den. Hori eta gero, ia zen, gauzak asko aldatu dira, eta batez ere aldatu dira, lehendabiziko aldiz atera delako publikokit, eta gainera Getaian, Tarola Kostan zentroa duen, ekimen bat agertu delako, bestelako irakurketa bat eskintzen duna, Elkanori bira. Baina hori gero hortaz hitzen dugu. Adakit, historia pizka gordin esan daitekela, baina kasu honetan ikusten merezi duela apur bat gainetik, saltzea, zer zen Elkano, zer egin zuen, eta zeinen mesedetan eta zertarako. Eta saiatuko naiz, aberiz naizen asko luzatzen. Azteko inork ez du zalantzatan jartzen, egindakoa, trebestia maritimoa, eta pasatutako penuriak, eta heriotza, eta pizkat epika hori egon estenik bidai hartan, egia zen, garai hartako dela 5 urtetako teknologiarekin halako bidai bat egitea, bada abentura puntu bat duen kontu bat, baina bada hortik baino gehiago eta testuinguruan eta historiaz hitz egiten ari garela beti testuinguruan kokatu behar da, ez bakarrik anekdotan edo gertatutakoa geratu. Elkano ezaguna da munduari buelta eman izanagatik, nahiz eta hori ere aipatu behar da, batzuek hori zalantzatan jartzen dute, batzuk aipatzen dute txinatarrek izan zirela urte desente lehenago, beste batzuk Magallanes berarekin eramandako esklabu malaziar bat izan zela, beste iturri batzuk badaude. Baina, egia esan, dokumentatuta eta garbi dagoena da, Elkano burutu zuela mundu bira hori, eta bere bizitzaren inguruan dauden informazioak, ez dakit asko gutxi diren, badira batzuk, dago testamentua, dago Bitaian bertan egindako egunerokoa, ondoren Espainiako, Gaztelako enperadorerekin trukatutako eskutitzak, dago informazio desente, zuzen agian ez asko, baina desente bai. Ez dago zaharbi noiz jaio zen, ez da aipatzen da 1987 izan zela, Catalina Portu eta Domingo Sebastián Elkanoren getariarren 9 edo 10 seme-alabetako bat izan zen. Familia hori, beraita, Mediterraneo eta Atlantikoko merkataritzan aberastutako itsasgizona izan zen, herriko dirudunetako bat, alegia esan herri xea aipatzen den horietako baten testuinguruan jaiotakoa eta ezitakoa, eta areago bere aita ere, garai hartan Amerikako konkista eta genozidiaren hasierako urte haietan irekitako negozioi ere segurazkin segida eman zion
semea izan zen Juan Sebastian, elkanotarren familian. Aitak Berrontoneleko itsasontzia zuen be bai, eta munduari buelta eman ziotena baina handiagoa. Badago datu bat, eta zengura pizkat jartzeko, berak Elkano munduari bira egitera, espedizioa abiatu zenean, garai hartan, horrezkero, badago Alberto Apodakak idatzi duen liburu bat, Elkano loriatzen, baina hor agertzen direntatutako bat da, garai hartan ja, 1919an, gutxi gora bera kalkulatzen zen, 100.000 itsasontzi atera ziela Espainiako estatutik, nahiz eta garai hartan existitu ez, Ameriketara. Alegia, imaginatu, ze girotan gertatu zen hori guztia. Elkano ere, Berrehun upeleko itsasontzi baten armadorea zen, eta, hau da, askotan, albo batean utzi nahi den datua da, alboratzen dena, ez delako oso polita, norberan epika pizkate zikintzen duna. Hainbat espedizio militarretan parte hartu zuen Gaztelako Erresumaren eta kristautasunaren interesen alde. Eta hori egiterako gainera egin zuen armekin eta gupidari gabe borrokatu ziren pertsona ezagun eta boteretsuekin batera. Horietako bat da, Euskal Herrian ere ezagutzen dugun Francisco Jiménez de Cisneros, Espainiako Imperio Katolikoaren, babesle porrokatua, ezaguna, besteak beste, arabiar guztiak kristau arazi egin behar zirela defendatu zuen sutsuki, eta Nafarroaren buru jabetasaren aurkako erasoak babestu zuelako, ze garai hartan ere, 1519, 21, Nafarroaren konkistaren urteak ziren. Cisneros inkisidorea, inkisizioko burua izan zana, Ipar Afrikako zenbait herritako konkistatan parte hartu zuen, Oran, Bugia eta Tripoliko sarraskitan parte izan zen, edo haren zerbitzura aritu zen. Kontuan izateko Oran hiriaren konkistan bertan, aipatzen da, egun bakar batean 4.000 pertsona hil zituztela, beste iturri batzuk 10.000-ra igotzen dute datu hori. Zorretan itota, ondoren, halako espedizio armatutan ibilita gero, aipatzen da Italia iparraldeko batzutan aritu zala. Koroak, segurazki, Espainiako edo Gaztelako koroak ez dielako ordaindu konkista, espedizio armatu horietan jaso behar zuen dirua ez duelako jaso, zorretan itota zegoela, merkatarari saboarrei ustez dirua eskatu ziren, eta zorrak itatu ezinik, bere itsasontzia eman ziren ordainetan, eta horregatik ondoren ihes egin behar izan zuen, edo, garai hartan debekatuta zegoen hemen sortutako itsasontziak kanpoko potentziei saltzea. Sasira jo, edo aipatzen da hortik ihes egin behar izan zuela, eta, buelta batzuk ostean Sevillara heldu zen, eta Sevillako kontratazio etxean, halako bidaiak, Amerikarako bidaia, edo konkistarekin lotutako eta koloniekin lotutako bidai guztiak kudeatzen ziren etxe horretan, agian euskaldunei esker, Sevillan garai hartan euskaldun desente baziran, hemen egia da, itsasorekiko lotura eta jakinduria eta teknologia handia zalako, eta garai hartan negozte handia zegoenan. Horren bila, ezagun egin duen espediziora batu zen. Garai hartan espeziak ziren urrearen pareko balia zeukaten lehen gaiak, eta helburua zen nola dela espezien uharterako bidea osatzea. Hori gertatu baino lehen, apur bat, espezia zergatik, ez? 8 urte lehenago moluketara, moluka dira, helburua zekatena, han espeziak egoizten zirelako, portugesak heldu ziren. Eta horregatik hain zuzen ere, garai hartan, hamarkada bat lehenago, tarte horretan, Portugalgo erregea zen, kristautasunaren erresuman erregerik aberatsena, horren kontrola zekalako. Garai hartan oso baliotsua ez direlako espezia horiek. Eta horregatik gaztelak saiatzen da berdina lortzen, baina beste bide batetik. Eta hala, 19ko abuztuaren 10ean, abiatu ziren 5 itsasontzitan, nazionalitate askoko 234 gizon, dena gizonak, eta hietako bat, esklabu malasiarra. Elkano Kontzepzion ontziko maisu jarri zuten,
eta adibidez 3 urteko bidai hortan gertatutakoaz, badago kontakizun nahiko, zehatza edo, Pia Gafeta italiarrak eta Francisco Albo gaztelarrak idatzitako egunerokoi esker. Egia da nekez irudikatu dezakegula, olako bidai bat ze suposatzen duen, itsasbide zehatzik gabe, egia esan, gaur egun, batzutan pentsazioa da, gorriak eta 2 pasatu zituzten, gozea, egarria, gaixotasunak, erasoak, matxidadak, enbatak, egia esan, oso filme Disney molde baterako, film baterako egokia dan kontua da. Baina haiek ere, eta hori da askotan eskutatzen dena, garai hartako konkistatzaileen antzera gorriak pasarazi zizkien bidean aurkitutako batzuei, pertsonak batzutan basapizti edo merkantzia gisa hartuta. Kroniketan jaso zutenez, hilketak, bahiketak, usu gertatu ziren bidaian, eta adibidez, ez dago gaizki gogoraztea, ze giro zegoen eta ze jende zen, lehen hildakoa, edo lehen hildakoetako bat izan zen, Brasilera heltzean Anton Salomon urkatu zuten, Anton Salomon zen 254 horietako bat, izan ere, Antonio Valera, beste itsasgizon batekin, harreman sexualak izategatik. Oso katolikoak ziren hori denak, baina, segurazki igandetan edo egunero eliztara joango ziren, baina adibidez, horien tartean ere bazeuden erlijiosoak, apaiztak ere bat bada Sánchez de la Reina, Santa Lucian, Rio de Janeirotik gertu, han orgiak antolatu zituzten hangoekin, Pia Gafeta jasotzen duen bezala, hango indigenen aitek, haien alabak eskaintzen zituztelako, baratigen truke. Izan aizkorak, labanak, ispiluak, eskumuturrekoak, lepokoak, eta esaten duen zehazki, de una en una y de dos en dos. Eta bai, apaiz dago. San Julianen altxamendu bat izan zen, Magallanesen aurka, eta Magallanesek, azkenean garaiatea zen Magallanez, baina ordainetan, ikusteko segiro zegoen itxasontzen bai, esteketan sartatu zituen eta utzi zituen han bertan 40 gradu zeropean matxinada horretan aritu zirenak. Tartean Elkano zen, baina nola behar zuten, agian bere trebestia erabiltzea bidaia osatzeko, libratu izan zen. Bidaian egindakoak jasotzea oso luze joko luke, baina batzuk aipatzearen. Argentina hegoaldeko tehueltzekin, maputxekin anaia diren edo anaia arreba diren beste jatorrizko herri bat. Hartu eman izan zuten lehen Europarrak izan ziren. Patagon izena jarri zuten, eta basati itxura hartuta, otoitz egiten irakatsi nahi izan zieten, baita gatibu hartu erregari oparitzeko. Biak hil ziren bidaian, beste asko eta asko bezala. Marinetako Juan Irlan, Lapurren uhartea deitu izan ziotena, 50 etxe eta kanoa erre eta 7 lagun hil zituzten. Eta kronika diotenez, hangoek ez zituzten geztiak ezagutzen eta horregatik erraz akabatu genituen. Filipinetako Zebun, gazteleko erregeri men ez egiteagatik, Bulai harria suntzitu zuten. Eta handi gutxira, hain zuzen ere, Magallanez, lapu-lapu aipatu duan horrek, inguru hartako indigenen aurkako eraso batean hil egin zuten. Bruneiti pasatzean, asko hil eta horietako 19 esklabu eraman zituzten. Tartean, bazan Magallanez hil zenez, Juan López de Carballo hartu zuen bere postua, Magallanesen agintaritzaren postua. Berak aldarrikatu zuen eta hala egin zuen, esklabo hartutako horien artean berak eskumena zekala lehendabiziko 2 edo 3 emakumeak berak aukeratzeko. Eta imaginatu dezakezue, zertarako. 5 eta 8 bakarra geratu zenean, alegia munduari bira ematen amaituztun hori, Elkano zen espeziez goraino betetako nao Victoriaren nagusi, eta berarekin batera 43 Europar, 234tik 43 beratzen ziren, eta bateko eta besteko gutxi gora 13 baitu zeuden. Cabo Verdera heltzean, Elkanok esklaboak erosten saiatu zen, konponketetan oso zartatuta zegoen itsasontzia konpontzeko. Eta hain zuzen ere, hori egiten saiatzeagatik, haietako 12 gatibu hartu zuten, garai hartan munduaren banaketan, parte hori portugesen menpe zegoelako. Eta gainera harrapatu zuten,
Hoiek ere, negros deitzen dira. Beltz horiek erosterakoan, ordaina ematerakoan, hiltzearekin ordaindu nahi izan zutelako. Klabo, han hartu zuten espeziearekin. Eta orduan portugesa jabetu ziren, hauek ez direla, zeiai izaitzen ez ziren, ez zirela espainiarrak. Berez egin zuten han atrakatu, ze bestela eramango zituzten. Bueno, hala, 11 pasarte lasgarrien ostean, Sanlúcar de Barrameda heldu ziren, irailaren 6an, 22an, 1522an, eta 234 horietatik 18 baino ziren itzuli. Tartean 4 euskal herritarrak. Hori da historia ofiziala diona. Ze 18 horiekin batera, egiatan 21 izan ziren. Beste 3 izan ziren bideen hartutako 3 indigena bizirik heldu bai ziren, historia eurozentristak jatorri eta aurpegiri gabe utzitakoak. Kalkulatzearren, 25.000 kilo hiltze ekarri zuten, han erosi zuten 4 malabeditan kiloa, eta hemen saltzen zuten 400. Alegia, zan, negozio borobila aberatzentzat. Ze espeziak ez zuten erosten, herriseak ez duen horretarako salbidea. Zan, aberatzentzako espezie, lehengai bat. Elkanok ospeaz gain, jakina mertzenarioen pare, berak ere nahi zuen onura ekonomiko atera bidai honetatik, eta ondorengo eskatu zion Carlos Bosgarren enparadoreari. Hau garrantzitsua da. Gaztelako armadaren beste espedizio batean kapitain izatea. Moluketan kolonistatutako lurretan gotorleku bat berari ematea, kolonia bat berari ematea, edo bere ardurapean geratzea, eta Santiago Ordena militar eta erligiosaren zaldun izendatzea. Ez duen horietatik ezer lortu, eta eman zion bakarra, ondorengo soldata majo batez aparte, izan zen, egun Getaiko sarreran irakurri daiteken primus circumdesdisti mi esaldia munduari buelta eman zion lehenengoa bere armarrian jartzea. Berriz itsasoratu aurretik, Indonesiako Molukak norena ziren erabakitzeko Portugaldarrekin izan zen negoziaketa luze bat, ezagutuko zuet Ordesiako tratatuan non mundua bitan banatzen zuen munduaren erdia espainolentzat, gaztelarrentzat, beste erdia portugesentzat, hori berritzeko asmoz, jotzen egin zen halako beste nazioarteko topaketa bat, eta Cristobal Kolonen semearekin batera, Cristobal Kolonen semea zen horren buru, Elkanok ere parte hartu zuen negoziaketetan. Mundua banatzeko. Norena zen, mundua norentzat geratzen zen. 25ean berriz abiatu zen Moluketara, bigarren kapitain gisa, ez zuen lortu buru izatea, eta hor bidean hiltzen Elkano, hasiera batean, kapitainek eta ofizialek, marinelek, baino beto jaten zutenez, edo jateko eskumena zutenez, alegia haragi hobea omen zuten arrain tropikalek, potoloak, hoiek kutsatu zioten zigo batera gaitzak hil zuen eta bere gorpua itsasora bota zuten hor nonbaiten. Eskaluzea da eta historia gordina eta bar, baina segurazki Elkanori buruz entzungo dugun biografietan pasarte asko eta asko oso azkar pasatuko dira edo anedota bezala kontatuko dituzte eta uste dut merezi duela. Zer gertatzen da kontu honekin? Por cierto, Elkanori buruzko argazkirik ez dago. Ez marrazkirik ez ezer. Orduan ikusten duzunean Elkanoren hau bezalako marrazkiak eskerrekoa da Elkano, teorian. Edo egindako pinturak eta margoak eta dena dira asmatutakoak. Izan ziteken begi bakarra, errena eta itxusia. Orain dena aurkezten zaio, errenazimentuko gizon bat bezala. Oso guapo, oso lirain, eta, realitatea hori da. Zer gertatzen da, eta hau merezi du azpimarratzea. Kontatutako honen guztiaren inguruan, lehendabiziko erantzuna izango da, ezin dela Elkano beste gainerako konkistatzaileen pare jarri. Lehendabiziko bertsio ofizialaren lehendabiziko puntua da, berak egin zuena eta gainerako itsaso izonek egin zutena izan zela merkataritza espedizio bat. Hori ez zela
helburu kolonialista edo beste lurra batzuk Espainiako inperioaren menpe jartzeko asmoa zuen bidai bat. Hori zala, ara joango ziela, elkartruke bat egin eta buelta. Baina txiripaz munduari buelta eman ziotela eta orduan horri izan zen gizateriaren historiarako kriston aurkikuntza. Alegia Elkanok ez zuela zer txarrik egin, gaur egungo begiekin. Baina badaude datu batzuk hori ezbaian jartzen dituztenak eta uste dut merezi duela aipatzea. Adibidez, dokumentu guztietan, beren buruari deitzen diote armada. Holaxe, beti hartzen da. Armada de Magallanes, armada de tal, beti da armada. Gainerako espedizio militar eta konkistarekin lotutako gainerako espedizioak bezala. Eta bere testamentuan hala hitz egiten du bere espedizioan, la armada. Bestetik, eraman zuten ekipamendua. Badago azterketa polit bat egin zuena, Magallanesek eramandakoa eta Hernán Cortés, inor zalantzatzen jartzen ez duen konkistatzaile mitiko bat, Mexiko gainera orain, eztabaida polita dago Mexikon ere horren inguruan, konparatzen dituna, zer eraman zuen batak eta besteak. Oso paretxoa ziren. Bozo itsasontzitan kargatutakoak, batetik zeuden, 2 urtetako elikagaiak, itsastresneria eta indigenak limurtzeko labanak, izpiluak, guraizeak, orraziak, zapiak eta lepokoak eta barra. Baina 10 horiek funtzionatzen ez zuten nerako, 110 artilleria pieza, kainoia, falkoia, bombarda, zutautxa, 50 eskopeta, 60 balesta, 1000 lantza, 360 dozena saieta, 85 dozena dardo eta gerrarako beste tresna eta arma. Horietako asko, espreski Magallanes eskatuta, Zora Luzen eta Eibarren egindakoa. Bere espata bera, adibidez, Elkano Fundazioko Daniel Zulaikak hitzaldi askotan azpimarratzen du ohore bezala, berak espreski Magallanes eskatu zuela espata hori hemengo armeriatan egitea. Oso onak omen ginen halako gauzak, edo ziren halako gauzak egiten. Bestetik, interesgarria da kapitulazioa. Kapitulazioa dira, espedizio horiek, Espainiako koroarekin, Gaztelako koroarekin, adosten dituzten kontratuak. Hala dio, bidaian, konkistatutako lurren gobernadore, adelantado, deitzen diote gara hartan, izango dira espedizioko buruak. Eta hori da, ohiko sari bat orduko kanpaina militarretan. Lurralde berriak erregaren menpe jartzeari, kolonizazioa deitzen zaio. Are gehiago, eta agian merezi du, ze honetan eztabaida handia dago, espedizio komertziala ditzen diolako Kristo guztiak behintzat kritikoa ez dena. 3. kapitulan, zehazki dio galaxe, que las islas que así descubrieseis, si pasaren de 6, habiendo escogido para nosotros las 6 primeras, de las otras que restaren podéis vosotros señalar 2 de ellas, de las cuales halláis y llevéis la 5ª parte de todo provecho e interés de renta y derechos que nosotros de ellas hubiésemos limpio, con el título de nuestros adelantados y gobernadores de dichas tierras e islas, vosotros y vuestros hijos, herederos de juro para siempre jamás. Komertziala izateko oso zehatz zekaten nola zan lortuko zuten aberastasuna, tartean pertsona, tartean lurrak, horien banaketa. Badago gainera oso ariketa polita, kolonen kapitulazioak eta Magallanesen kapitulazioen arteko konparaketa bat. Eta nola Espainiako koroak hobetzen duen besteekin izandako akats batzuk, nola joaten zitzaien puntu batzuk eta haien kolonen inguruko onerako, eta hontan nola zaiatzen diren pixkat koroarentzat aprebotxagarriagoa bilakatzen. Edo beste bat, askotan aizpatzen ez dena, Carlos Martínez Sou, hori da, Espainiako historialari bat, nazioarteko kongresu batean, eta tipoa da, Elkanoren mendeurrena ospatzeko ekimenetako buru bat, aipatzen zuen. Una de las razones principales de la expedición de Elcano, como todas las de aquella época, es el deseo de evangelizar a otros pueblos que no habían tenido contacto con la religión cristiana. 1921ko Paskoa egunez, ospatu zen Filipinetan, gaur egun Filipina direnetan, lehendabiziko mesa. Eta da horrela, gaur egunen arte, hori ospatzen dutela. Hau da, iazko kartel bat, ez dut, egun hori hartu dutela hango kristauek, haien zerarako. Izan ere, eraman zuten lehenengo izan zen Jesus umearen irudi bat, gaur egun handeitzen diotena El Santo Niño de Cebú, Cebuko
ume zaintua. Bueno, eta hain zuzen ere, horiek izan ziren lehendabiziko Espainiako korotik edo Gaztelako korotik ara heltzen, ondoren hango kolonizazioa, haiek jarri zuen lehendabiziko harria esan dezagun zenbait irletan, horrek bukatu zuen, gainera beste euskaldun batek, Legazpi, Zumarratarra, horrek bukatu zuen 40 urte geroago, gaur egun Filipina deitzen diren irla bien guztien kolonizazioa. Bagor, hango presidenteak, eskuindarra eta esan, bueno, hemen neofasistatik gertu deituko ginioke, baina oso nazionalista. Eta Filipinak dator Felipe erregearen izenetik, eta proposamenetako bat izan da, Espainiaren morrontzaren edo kolonizazioaren morrontzari eta askatzeko, herrialdeari izen aldatzea. Alde batetik, testuinguru honetan, alde batetik dago Espainiak gaur egun mendeurrena ospatzeko antolatu duen txiringitoa. Hau da, hori da 2011an Zapaterok bultzatuta, ondoren Rajoyk suntzitu zuen murrizketen garaian, diru aurrezteko atzera bota zuen, baina 2017ko ekainean berriro berrartu zen. Deitu diote aparteko interes publikoa duen ekimen bat, eta horretan parte hartuko dutenek izango dute interes fiskaletan eta onura fiskaletan 150% deskontua. Eta ondoreko hitzak erabiltzen dituzte, hau epopeia, berentzako epopeia nazionala den hau definitzeko. Extraordinaria epopeia, espíritu de creencia en el hombre, absolutos protagonistas de un hito histórico, la hazaña más importante de nuestra historia moderna, la mayor gesta histórica del hombre, magna empresa, eta bar. Hori sortu zuten, hau da irudi bat, Getaian Azkuria eragin duena, Espainiako erregea, defensa ministro, Robles, eta Getaiko Elizako koroko kidekin batera. Espainiako mendeurrena ospatzeko erakundeak antolatutako erakusketa baten inaugurazioan. Justo, Elkano armadako itsasontzia Getaien izan zenetik, pare bat hilabete edo horren buelta. Komisioa, 5. mendeurrena osatzeko komisioa osatzen dute Gipuzkoako Diputazioak, Valladolid, Cádiz eta Sevillakoak ere bai, Kultura Ministerioa, Kanpo Ministerioa, Defentsa, eta tartean Cervantes Institutua, AECID eta Museo Naval, talakoak. Hau da, horietako bilera bat Gipuzkoan egin zena, handauden militarrak dira buru, ez dut aipatu, baina ekimen gehienetan hitza hartzen dutenak eta ikuspega ematen dutenak militarrak, Espainiako militarra dira. Hor ikusten dena, aurpegi ikusten zaiona hor aritzen da gehien bat, eta da Gipuzkoan hor dago Denis Itxaso, adibidez, kultur ordezkari. Egingo dituzte, luze joko luke dena saltzea, baina mundu zientifiko, akademiko, kulturala, kirol arlokoa 3 urtez, ekitaldi pilo bat, 200 bat, eta tartean Hollywood, adibidez, aipatzearren, mailako filme bat, 25 milioi euroko aurrekontua duena, sin límites filma, The Hobbit edo Juego de Tronos, eta alakotan ibilitako profesionalekin, eta ekoizlea da bilbotarra, da Miguel Menéndez de Zubillaga. Beitu ezin dan filmaren azalpena ematen duna. Elkano da Espainiako konkistatzailerik garbiena, ez baitu alde negatiborik, ez duen ezer txarrik egin. Aurkitzaile bat izan zen, heroi outsider bat. Blas de Lezo eta Don Pelaioren parekoa. Ez dugu lan historikorik egingo, abentura eta astiozko filma bat izango da. Espainiatik oso garbi dago, eta gainera egiten bozu bilaketa bat interneten, asko lotzen ari da orain, leyenda negra deitzen duten horrekin, dala, konkistetan, garai hartako konkistetan, Espainiak edo Gaztelako erresuma garai hartan, oro har, Espainiak duen izen txarra, asmatutakoa dela. Han egindako gehienak, ingelesek eta beste historialari batzuek, zikindutako historia bat dela. Eta horri egiten diote, leyenda beltza. Eta hau bezalako filmak eta ekimenak eta hori garbitzeko bide bat dira. Hori Espainia aldetik.
hemen, EAen, konkistatik eta gerratik urrundutako Elkanoren bertsio idiliko hori, erakunde publikoak ere bere egin dute. EH Bildutik, PP-raino. Legebiltzarrak 2015an, azaroaren 25ko saioan, Elkanoren mundu biraren 5. mendeurrena saritu ziren, eta hau batez onartu zuten erakunde publikoak, EAeko erakunde publikoak, mendeurrenari garrantzi estrategikoa ematea, eta Euskadi mundura zabaltzeko Elkanoren figura baliatzea. Oso da, momentu hortan, oraindik ez zen ezer garatu, 6 hitzak erabiltzen zituzten aipatzea. Proposamen hau egin zuen Jon Azkue Manterola, PSeko legebiltzarkidea, hemen ingurukoa dela, uste dut, getariarra. Hala zion. Gaur egun mundu bira horren 5. mendeurrena astronautak beste planeta batzutara joatearen parekoa da. Eta hori ezbairik gabe, aukera paregabea da, Getariarentzat, Gipuzkoarentzat eta Euskadirentzat Europan eta munduan ezagun egiteko. Horrek gure realitate ekonomiko eta kulturalak ezagutarazten lagunduko baitu, zalantzarik gabe. Eta garapen aukera ugari ekarriko baititu Euskal Herritar guztientzat. Horretarako, oroipen programa ireki bat ezarri behar dugu, ekitalde kulturalekin eta bestelako ekitaldeekin. Oraingoan, Elkanoren izenean zenbait produktu eskaini ditazkegu. Hala nola, Arabako Errioxako ardoa, Getariako Arabako eta Bizkaiko txakolina, gure sagardoa, arrain kontserba paregabeak eta Idiazabalago gazta. Ondela 5 urteko gertakari bat, gaur egungo interes ekonomiko eta politikoen alde, 2 parrafotan borobildu du gizon honek mundial. Labur bilduz jarretzen du. 3 urte hauek aprobetxatu behar ditugu giza loturak eta lotura ekonomikoa sortzeko, ziur bainaiz horrek aurrerapen handiagoa eta gure langabeentzat eta bereziki gure gazteentzat enplegu aukera gehiago ekarriko dizkigula. Hori PSkoak. EH Bilduko Estitxu Breñas González de Zaratek hala zioen. Gure iritziz, Getariako Elkano marinelaren 5. mendeurrenak garrantzi estrategikoa du Euskal Herria mundura zabaltzeko. Eta horregatik uste du gertakari hau oroitu eta babestu behar dela. EAJko ordezkariak, Urdaneta, Legazpi, Okendo, Blas de Lezo aipatu ostean, esan zuen. Ipar Afrikako eta Napoliko konkistetan parte hartu zuela gogorarazi zuen. Onerako. Ez duen esaten kritika bezala, baizik eta, honek zozere egin dik bere bizitzan. 75 parlamentaritik, 73 parlamentaritik, 73 bozka alde. EAJ, EH Bildu, PSE, elkarrekin aldugu, PP eta UPyD. Alderdien hitzartzetatik eta onartutako testuan ez dago Elkanok Espainiako Inperioaren zerbitzura egindako ez da aipu bakar bat ere, ez da aipu kritikoa bakar bat ere. Eta segurazki, konkista garaiarekin lotutako gertakari bat, nekez ikusiko dugu beste inon, halako kontsentsu bat lortzen duna. Egia esan ikaragarria da horren bueltan sortutakoa. Gero Elkano Fundazioa sortu zen, hau dira ziren partaideak, ikusten duzu, Arantxa Tapia, Bingen Zubiria, Markel Olano, Denis Itxaso, Urola Kostako Udal Elkarteko bikide eta Gaitaiko alkate eta zinegotzi bana. Orain aldatu dira, hauteskundeak eta gero, eta alkatea eta zinegotzi besteatu dira, eta bar. Zein da mezua? Espainia aldetik. Horiek, hitz egite dute, ondo dakigun bezala, paparra dela da, ez dute inongo matizerik erabiltzen, eta erregetik betatik hasita, mendeurreneko ospakizunen hasiera izan zenean, hala izan zuen. Elkanoren espedizioa Espainiako armadaren aparteko balentria izan zen. Hori izan zen, pasain urteko urtarrian, Zarzuelan egindako ekitaldian esan dakoa. Hau bezalakoak ere bai, ez dakete inongo arazorik Cristobal Colón, Hernán Cortés eta Elkano multzo berean sartzeko. Hemen horrek askuria sortzen dik, jakina, sortzen du, baina haientzako, Espainiako armadaren eta Espainiako imperioaren loriaren alde agitatuko zirenez, tira, ez dago inongo zerarik. Are gehiago, mendeurrenen ospakizunen buru dabilen Juan Martínez Núñez, defentsako idazkari nagusiak, izan zana, Getaian izan zan Elkano itsasontziaren komandantea,
lehendabiziko historia kongreso antolatu duten aurrena dira, alas izan zuen, mundiala. Queremos crear un relato para extender hacia nuestros jóvenes el orgullo por los que les predecieron. Formaron parte, Elcano y Magallanes, de un gran proyecto supranacional, integrador y el más claro antecedente del proyecto europeo que vivimos en la actualidad. Europaren idearen sortzaile. Son, pues, Magallanes y Elcano un instrumento de un objetivo estratégico largamente sostenido por la Corona y el Gobierno de España. Queremos homenajear a Elcano por el excelente servicio como capitán de una armada de España. Espainiako nazionalismoari beti egin zaio errentagarri eta tresna ona Elkanoren figura erabiltzea, baita diktadura frankistari ere bai. Oda, Getaiko estatutako bat, edo aletxe aurrean dagoena, bide batez, estatua hori frankistek jarri zuten hor, noiz eta 37ko uztailaren 25ean, Getaia fascisten menpe zela, oso lehendabiziko bilkura egin zuela udalbatza frankistak, erabaki zituen bi gauza. Bata, fascisten altxamenduaren urterrena zela eta, uztailaren 25, Francisco Francori atxikimendu telegrama bidaltzea, eta horrekin batera Elkanoren marmolesko estatua herriko plazan jartzea. Ordutik hor dago. Eta hori, gaur egunera arte, hau da, boxek hemen birak ite ditunean, aprobetxatzen dut, eta beti Elkanoren bueltan egiten du argazkiren bat, oso zer, zakila atera da. Oso ondo laburbilduzun bebai Odon Elorzak, 2017ko azaroan parlamentuan, zergatik Espainian ospatu behar zen, edo loriatu behar zen Elkanoren figura, eta zertarako erabili, eta ala sesioen testualki. Espainiako herrien historia komunaren pasarte garrantzitsu hau auspotu behar dugu. Oso komenigarria da gogoraztea Euskal Herritarrak izan zirela punta-puntako protagonistak Espainiako koroak sustatutako enpresa kolektibo horretan, eta oro har Espainiaren erresumaren itsas kanpainetan, konkistetan. Eta gero daude beste batzuk, paperra aterata ez, bakizue. Zertan da bilan hauek, eta beste hauek ere bai. Elkano eta kolonizazioen humus kristaua jarri zuten, hori Getaiko elizan jarri zuen, Espainiako armada itsasontzian etorri zenean, dozenaka militarren aurrean eta Getaiko zenbait herritarren aurrean. Edo Denis Itxaso, lehen aipatu du leyenda beltzaren kontua. Berak esaten du, la idea es que podamos ayudar a ir transformando la leyenda negra de la colonización española por una mirada no hegemónica y presidida por el mestizaje cultural. Elkano sustatzeko ideiaz. Alegia, erabili ezagun Elkanok, gainerako konkistaren Elkano ona den, ez duen ez ezertarrik egin, leyenda negra edo Espainiak urte luzez egindako barrabazkeriak mundu osoan zehar, nolabait gaur egun denak anaia gara, denak arreba gara, eta gara joiek pasa dira, eta lasai ez dela zer gertatzen. Eta honera etorri da, hori da Espainiatik. Espainiatik oso garbi zuzten eta hitz egiten dute, ala komeni zaielako. Hemen, hau da Elkano, ez da Shakespeare. Hor jarri dute Getaiko museoan oen dela bi urte. Claro, irudikatu behar badugu, ez du irudikatuko armekin, edo zikin, edo ez, pizkate pentsalari, modernitatearekin lotuta, errenestimentuarekin lotu nahi dute, tipoak, oso argia zala ere irudikatzeko. Urkulloren esanetan, Elkanok ordezkatzen du Euskaldunok izan ginena, eta gaur egun garena. Ausardia, esfortzua, talde lana, eta helburu da batzuekiko leialtasuna. Gaur egun dakigu mundua borobila dela, baina gure enpresek munduan zehar dihardute aurkikuntza berrien bila. Gure herriarentzat aukera berriak bilatzen, Elkano bezala. Oen dela 5 urte egindako enpresa, gaur egungo gure enpresek munduan zehar, globalizazio hori esker egiten dutenarekin parekatuz. Da poesia hutsa. Gaur egungo begira da, eta oen dela 5 urtetako konparazioa. Odalkoan fundazioak esaten duna, eta ni pizkate ezitzeteko, iruditzen zain mundiala ere bai, mezu hau nondi sortu dira. Espainia aldetik badakigu, aspaldikoa dira, Espainia nazionalismoari konkistarekin lotutako personaje guztiak.
oso baliagarri zaizkio historian zehar, ez da oraingo kontua, baina hemen zergatik, edo nondik sortu da Elkano itsasgizon trebea eta euskaldunok garai hartan munduko onena ginela eta hori bakarrik esateko ideia. Entzun zatitxo. Egin esan da, hil esan gorrak. Baina horiek idatzi dutela munduaren etxez historiari dago. Hombre, barik zepan asmatu egin ezak. Kartagenan egurra matuzio Blas de Lezo Bernonei, eta hori bezar trabaziteke bere historia. Hori ez ere existit. Bere jaioetarrian ere bai, hor Blas de Lezo zeinan oso jende gutxi. Ez dira problema. Gu beste hau, gu laketa hori beste hau, beste egin dige, eta gaur egun ditu munduan kultura nagusi bat, eta ditu potentzi bat. Gu beste hau lan hori ez egin dira. Itexi hau gozak, dozara potatxi hau, eta hau da, Xabier Alberdi, da historialari, Elkano Fundazioaren historialari nagusia eta mezuaren sortzailea, eta bide askotan ikusiko duzu, Euskal Irratian tarte badaka, historia ezauztarra, Donostiko Ontzi Museoko zuzendari zientifikoa, Pasaiko Albaola faktoriako ikertak eta burua, eta bestea da Albaolako aurpegi ezagunena eta zuzendaria. Haien arteko solasaldi txiki bada, Elkar egin together da dokumentala, gure esku dago banatutakoa, da oso histori polita ikusteko ze despiste dakagun kontu honetan. Eta ari dira aldarrikatzen, ez bada ulertzen ondo agien eztabaidan, Blas de Lezo pasaitarra, zergatik euskaldunok ez dugun aldarrikatzen, horrek beste potentzia baitu norekin konparatzen diren. Ingalaterra, Erresuma Handia, garai hartako imperioak, eta hori bezalako potentziekin konparatzeko eta norbait izateko ez garelako ezer, esaten dut testualki, behar ditugulako halako jendeak gaur egun eta hemen aldarrikatu. Blas de Lezo da, Espainiako militar bat, besteak beste gauza politen artean, Bartzelonako 1713ko setioan, bombardaketan, hiria bombardatu zuena 100 katalan hilez, eta hor, katalanen markatzen dute bere independentziaren galera, katalanak prinzipatekoak, bere independentziaren galera, eta hain zuzen ere diada ospatzen da iraiak 11 horretan. Gure esku dago, babestutako dokumental batean manatu duena, eta berez dokumentalaren helburua da, Ipar Estatu Batuetan egindako induzketa batzuk, euskaldunak ibili ote zirela, eta nola hori erabili nahi duten, bi herrien arteko zapalketarik gabeko harremanak eta lortzeko, eta nola lortu aldan jendearen indarrez, eta, belez, mestua agian, nargarri izan daitekena edo polita, salako gauza eta gertzen da batean. Are gehiago, hau argitatu zutenean, eztabaida zegoen, boxeko Abaskalek aldarrikatzen zuelako, dokumental bat egin barzela, Blas de Lezoren inguruan bere figura aldarrikatzeko, eta ez Bartzelona egiten nahi dien bezala, pentsa, 2014an ja, CIU, PPren enpareko politika egiten zuen alderdi bat, desegin arte, beraiek kendu zuten, edo eskatu zuten Blas de Lezoren omenezko estatua Bartzelonatik kentzea. Haien aurkako irain bat zalako. Hemendik, euskaldunok ekarpen gisa, esaten dugu, hori aldarrikatu behar dugula norbait izateko munduan. Hau da dagoen eztabaida. Abega lortzen duan hau berriro jartzea. Ze badira beste, ikusten da horrela ez. Baina ez da bakarrik hori. Ez dakit hau da Mario Zubiaga, bera. Elkano, Legazpi, Agirre, Urdaneta, Garai, Okendo, Txurruka. Hoi guztiak euskaldunen esku utziko, espainolaren esku utziko dugu, ala gure nazio marka indartzeko horiek baliatu. Eztabaida hori egon badago. Putakumeak izan zirela, inkluso berak onartzen du, bero. Bai, baina gure putakumeak.
eta gure interesak gaur egun Euskal Herrian nazioartean zabaltzeko, pues, agian hartu behar ditugu, eta nolabait, txiribuelta ideologiko batzuk eginda, Balkano itsas gizon trebea izan zen, eta munduko gizateriari ekarpen handia egin omen zion, mundua beribila zela frogatuz, eta punto. Hori da, guke zabaldu behar dugun mestua, indartzeko. Ez gara sartuko, Xabier Alberdi da horren sustatzaile nagusietako bat, esandakoak, esan gaur egun dago sorkuntza ikaragarria, zertzen bazarete, Balkano Fundazioak, ez dakizen bat hitzaldi, dago sorkuntza handia eta horre erabiltzen dituzten. Ni gehien harritzen nagoena, pixka aurreratzeko, ikusten zuek gauzak izate dituen, inongo zehari gabe, Elkano eta Adegi eta... Harritzen nagoena da, eta entzuten badituzu hitzaldiak, ze errestasunez eta ze naturaltasunez erabiltzen da niretzako, ni 40 urte dazkat, eta 82ko urte hurrena 500. Amerikako aurkikuntza eta bi herrien arteko topaketa ospatu zuten Espainian, horituko zarete batzuk, garai hartan, horren aurretik erabiltzen ziren Espainiar nazionalismoaren terminoak hizkuntza, zer erraz erabiltzen duten orain. Aurkikuntza zitzaiten dute, gauzak aurkitzen dituztela, pertsonak eta lurrak aurkitzen dituztela, ondasunen trukaketa. Inoiz segurazki historian izan den arpilatzerik masiboa izan zanaz. Territorios de ultramar, hemengo begiratik, itsasoan bestaldean daudena dira, hori frankismoak eta guzki, uste dute, ultramarinos, hortik ere badatorrela. Prozeso zibilizatorio, nola zibilizazioaren baloreak eraman zituzten, barriatu zituzten munduan zehar, baina hori hemengo jendiak. Edo modernitatea eraman zutela, hango basatientzat. Basatiak omen ziren gure begiretarako, eta gaur egun, antza, kasetario bentsat hitza dugu lanabez, hitzen atzean dagoen pisu politikoa nire ustez ezin da izkutatu. Ez nahiz asko luzatuko. Fundazioa 1000 gauza egiten ari da, ikusiko dituzue leku askotan, eta diru publikoaren erabilera, iturri zuzena dakate. Esan nahi dute, hemendik eta 3 urtetara, diskursoa eta hori indartzeko, antzeslana, filma, konferentzia, jaiegunak, musika diskoak, Euskadiko Orkestrarekin egin dute, dokumentalak, publizitatea, Muriaz txirrindularitza taldearen publizitatea dramate, topaketa gastronomikoak, bakizu Euskal Herrian, ez badago gastronomiarekin lotutako sukaldarien herri honetan ez dago loturarik, ez dago zer, eta bar. Eta tartean adibidez, agian emakume indigenak bortxatu zituzten itsasontzi horren erreplika egingo dugu euskaldunok gure loriarako. Eta hori, por supuesto, eman diote Albaolari eta bukatzen duten orain egiten ari direna, ondoren badakate ja hurrengo lana, ez dakizten bat urtetarako, bide batez. Nau Victoria hori munduari bira ematen bukatu zuenean, Sevillan aritzen zen beste merkatari batek erosizun, enkante batean, Esteban Zenturionek, eta 3 urtez jarraitu zuen Amerikako herrietako bidaiak egiten. Alegia, beste herrietako ondasunak lapurtzen edo arpilatzen. Horren replika da, hemen, haiek erabiltzen duten hizkuntza erabilita, gure seme eta alabei, ikur gisa, eskaini dioguna. Hori da oso azkata botata zintzu dien mezu nagusiak, asko findu genezake horretan, ze badira beste batzuk eta eztabaida polita dago. Baina hau guztia deseginez, baina deskolokatu duen faktore bat gertatu da. Eta da, hoen dela gutxi hau sortu zala. Eta gainera sortu zen Getaian eta Urola Kostan bertan. Lehendabiziko aldiz, segurazki, era publiko eta jendetsu batean, bestelako irakurketa bat, publikoa aldarrikatzen eta eskatzen duen herri ekimen bat, esaten duena, oso gainetik azaltzeko, manifestu bat plazaratu zen, 5 puntutan laburbiltzen zuena bere
bueno, ere ikuspegia, ezta? Lehenengoa, historia ezin dela nazionalismo neokoloniala sustatzen duten interesa politikoen menpe jarri, eta urteurren edo ospakizun enpresarialen testuinguruan ere. Eztabaidetarako eta jakintzarako tresna izan behar du historia, eta ez beste zertarako. Edo historiaren funtsa ez dela inoiz balentria handien kontakizuna gogoratzea. Zeregin nagusia, iraganaren gainean hausnartzea da. Eta orainaren gakoak argituko dizkigun benetako ikuspegia osatzeko. Alegia, historia orainarekin dago lotuta beti. Denok erabiltzen dugu historia, gaur egungo gure interes eta amets edo proiektu politikoen mesederako. Ezker eskuin goitik eta behitik. Baina horrek nolabaiteko funtsare izan behar du. Areago, bultzada publikoa baldin bada batzean. Eztabaida hau interesgarri izango zen, Elkano zein zuen, zer ez zuen egin eta bar, eta mundu bira, eta horre biltu zirenak eta bar, bueno, eztabaida historiografiko bat izan ziteken interesgarria, ala ez, baina garrantzitsuena da hemen eta orain, hemengo klase politikoa eta ekonomikoarentzat oso belegarri zaiela, haien balore batzuk eta ikuspegi batzuk plazaratzeko. Eta hori da interesgarriena. Eta da funtsa, nik uste. Ikuspegi eurozentrista gainditu behar dugula. Konkistatzaileek aurkitutako lurrak eta pertsonak ezin dira, nahiz eta hemengoak izan, edo gureak izan, haien abentura epikoak edertzeko atretzo huts bat. Historia eurozentristak nahita irabazleek idatzitako historia ezkutatu dituzten zigortutako horiek lehen lerrora ekarri nahi ditugu. Eta horiek dira nagusiki jatorrizko herriak eta emakumeak eta jakina ondorengo imperialismoaren katea eta batez ere Amerika Latina edo Hego Amerikan oso erreza da, katea, oin dela 5 urtetako katea gaur egunen arte, Bolivian gaur egunen gertatzen ari denarekin, adibidez, lotura egitea ez da ikerketa handia egin behar. Oso erreza da hori guztia, eta zer lotura dagoen kolonialismoarekin. Hori guztia ez da historia, da oraina. Eta orain aldarrikatzen badin badugu gure begiradatik, gure txilborratik historia, ari garena da berriro haiek begarren aldiz, nire ustez, kondenatzen, zigortzen. Bueno, politika kulturalak mendeurrenen kontu hau, diru publikoa eskupribatutara pasatzeko tresneria ezin hobea da, eta hori beste mendeurren batzutan ikusi izan dugu, eta, bueno, esan dakoa, irabazleki etzeko historia, gaur egun modua kritikoan aldarrikatzeak, berriro akatzak errepikatzera garamatzala, edo garamala. Mugarri izan zen, oen dela 82an, mendeurrena, espainola deitzen zutena, Amerikaren aurkikuntza eta bi munduen arteko topaketak edo bi kulturen arteko topaketa deitzen zuten hori. Mugarri izan zen, Hego Amerikatik, bereziki eta ezkerreko gobernuak etango herri mugimenduek emandako erantzunagatik. Nola diskurso hori guztia, buelta eman zioten. Eta nola begirada eurozentrista, zuek ez dutela zer deskubritu, gu hemen baginen aurretik, eta hemen gaur egun ere gaude. Eta zuek egindakoaren ondorio gara gu. Eta hori oso ondo aldarrikatu zuten, eta inkluso hizkuntzare eta ikuspegia aldarazi zuten. Eta bueno, grazia egin dit ikustea, grazia edo. Hau da, Filipinetako gobernuak 5. mendeurrena ospatzeko erabiltzen duen logoa. Nola gertzen den 500 horretan, indigena baten ikurra. Hori da Lapu-Lapu, hori da Magallanes hil zuena, por supuesto, garai hartan haientzako ikur nazionala da. Garai hartan Filipinak ez ziren existitzen, hau oso kerez banaiz, esklaboak ere sale erosten zituen, zan dut dena du bere aurkia eta bere ifrentzua, baina hauek aldarrikatzen ari dena da, haien ikuspegitik imperialismoari aurre egin zion, ze hori da egin zuena. Inongo arrazoirik gabe, han agertu ziren batzuk, Magallanes eta Elkanoren espedizioko jendea, armez inguratuta, bere lurretara, haiek inongo arrazoirik gabe, menpean, Espainiako koroaren menpean, edo Gatazelako koroaren menpean jartzera. Beste ikuspegi bada. Bueno, eta ez bakarrik hor, baizik eta adibidez Txilen eta Maputxeek, lehen tehueltxeak aipatu ditu, tehueltxeak izan ziren, Elkano eta Enparago izan ziren tehueltxekin, lehen debiziko gizon zuriak harremana,
izan zuten lehenengoak. Haiek ez dute ahazten, guk aian bai, baina beraiek justo orain Txileko errebuelta hauetan eta han ere zer eta 500 urteko historia aldarrikatuz eta ez dutela gaur egun ere zer ospatzeko. Txileko gobernua Urkullu egon zen Piñerarekin, pasaren urtean, eta gonbidatu zuen Euskadira bideo ofizial batean hartu eman ekonomikoa sendotzeko Elkanoren ospakizunaren testuinguruan. Gertatu dena eta gero uste dut ez dela etorriko. Ez duela gonbidatuko, ez daiolako interesgarri egiten halako pertsona baten alboan egotea orain, lehen bai. Maputxek, eta ez bakarrik Maputxe, baizik eta txiletarrak ere hor badira, beste ikuspegi bat aldarrikatzen dira. Kontua da guk zer egiten dugun. Ni geratzen naiz eta asko gustatu zait. Ze kontua ez da gure burua fustigatzea, orain dela 500 urte euskaldun batzuek egindako gauza batzuen harira. Gu ez ginen aur, eta haiek egin zutena, eta gaurko begiradarekin epaitu edo txalotzen dugu. Baina nahiago dut adibidez, Mexikoko presidentea den Andrés López Obradorrek, bakizuen ere Hernán Cortesen konkistaren mendeurrenaren kontua oso eztabaida bizia dagoela, esan zuena. Gai izan behar dugu historia beste klabe batzuetan pentsatzeko. Ardatz eurozentrista eta triunfalistak alboratuz. Imperialismo eta kolonialismoaren eragina jaso dituztenekiko memoria justuago bat eraikitzeko. Hori hemen eta orain. Kontua da guk, euskaldunok edo Euskal Herrian nola kokatzen garen testuinguru honetan. Ia nahiago dugun gure interes eta gure txilborrari begira egon eta berriro errepikatu gustatzen dizkigun faktoreak eta besteak alboratuz saldu nahi dugun ipuina itxusten dulako. Eta hor arte irakurriko dut. Así que nahi guzu orain alderak edo eztabaida egin, bota lasai.